Grabatzen ari garen unean gaueko 12:49 minutu igaro diren honetan, Urrutiko etxeak eta iztuetak Ezkurdia eta Rezustaren aurka Ibarko astelena pilotalekuan jokatu duten Binagako txapelketa nagusiko 13. jardunaldiko Ligaxkako laugarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Favorito ziren Ezkurdia eta Rezusta eta ez dute hutsik egin 22 eta 16 irabazi ostean. Gogoratuko dugu, Laso Iztu eta Bikote titularrak joan den astean irabazi egin ziela Elordi eta Zabaletari Iria Zabalen, Ezkurdiak eta Rezustak berriz galdu egin zuten Oñatin, Peña eta Albizuren aurka. Honen bestez, bi bikoteak lidertzan zeudenak, hain zuzen ere, eta gaurko norgehiagoka oso garrantzitsua zen, batez ere Ezkurdia eta Rezustarentzat izan ere irabazi izan ez balute, datorren astean Artolak eta Mari Ezkurrenak 22 eta 14 edo gutxiagoren edo 22 eta 13 irabazi ezkero Ezkurdia eta Rezustari bikote honek playoffak jokatu beharko bailituzke txapelketa osoan zehar esan bezala lehen bi postuetan egon ostean. Partida hasieratik oso erra izan da, lau pilotariek dena eman dute, Martxeliztu eta beste behin ere sekulako maila eman du, noski gaurkoan erlajatuago edo jokatu duela esan daiteke, azkenean jada sailkatuak zeuden, Beñat Rezustak ere maila handia eman du eta atzelariek hasiera erakustaldi eman dute, baina batez ere pozgarria izan da Mikel Urrutiko etxearen bertsioa. Gaurkoan benetan naiz eta partida galdu egin duten Zaratamarrak bersio oso ona eman du. Partida hasieratik errematean sekulako arriskua erakutsi du eta ikusten da naiz eta adina aurrera joan klasea ez dela sekula galtzen. Harrapatu ala bukatu egiten zuen Mikel Urrutiko etxeak abagune ugari izan ditu, 11 eta 8 aurreratu dira Ezkurdia eta Rezusta, baina gero 11 partida oso berdinduta joan da une oro eta kosta zaie irabazlei partida haustea 12 eta 11 iritsi dira lehen etenaldira eta lehen zati horretan Mikel Urrutiko etxearen erakustaldia apartekoa izan da, postura guztietan sekulako arrisku sentsazio ematen zuen, pilota ongi luzatuz, boleaz defentsan ere egoki, eta batez ere ezkergantxoz errematean oso fin ikusi dugu Zaratamoko aurrelaria. Bigarren zatian baina Joseba Ezkurdiak ere beste pauso bat eman du, lehen zatian ezin da esan oker aritu denik, baina behar bada ez bigarren zatian ainako distirarekin, eta 18 eta 16 aurreratu dira bigarren etenaldi horretara, eta egia esan partida oso berdinduta zegoen, edozeinek irabazi zezakeen, baina bazirudien behar bada bigarren zati horren amaieran Ezkurdia eta Rezusta fisikoki puntu bat gorago zeudela, kontuan izan behar da Mikel Urrutiko etxeak txapelketa osoan zehar ez duela jokatu, lehiaz kanpoko partida oso gutxi jokatzen ari dela, eta hori noski gero erritmoan eta nabaritzen da, eta hori egin batean bigarren zatian horixe gertatu zaiola esan daiteke, horren ondorioz askoz gehiago huts egin dute, eta azkenerako 22 eta 16 beraz Ezkurdia eta Rezusta ere finalerdietan izango dira, Laso Iztu eta Ezkurdia Rezusta horiek dira momentuz finalerdietarako zehaztuta dauden bi bikoteak, eta datorren asterako jada gauza asko erabakita daude, bakar batezik hain zuzen ere, 7. eta 6. postu horien borrokan Peña eta Albizu eta Altuna eta Aranguren izango dira, eta noski norgehiagoka horren analisia eta gainontzekoenak ere hementxe kirolunean izango dituzue. Hauxe beraz esan beharreko, aurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.